Horna batean zegamarra, bestean ezkiogo, aizkolari ondia. Jose kartu duena. Orain dela gutxi, astelen kaskoan zumarran antionen, orduan zaldua eta dorru sortu mendean hartu zituztela. Horreko erdi abitzat ondo asko egin da, guzti zen bote zaba, hori gaina etorrita, Jose Ugarte buru, beste gero buelta hartuta, horra Jose Maria Nola Zegamarra Ezpalean Bueno, me lo voy a dedicar a la cola, me lo voy a dedicar a la cola.